Jaun Andreok, arratsaldeon Azkuna Zentruaren izenean, ongi etorri Gutun Zuria Bilboko Letren nazioarteko jaialdira. Bienvenidos, bienvenidas al Festival Gutun Zuria, Festival Internacional de las Letras de Bilbao. Once again, welcome to the Bilbao International Literature Festival. For us, it's an authentic pleasure to meet you here again. Smart Places Europar proiektua aipatuko dugu hasteko. Smart Places es un proyecto europeo de cooperación cultural para el desarrollo de audiencias cuyo objetivo es revolucionar la forma en la que la cultura y el arte pueden percibirse y también consumirse, utilizando tecnología digital y nuevas formas de mediación cultural. Smart Places egunero, hementxe izango dugu presente eta hori dela eta hemen aipagarria. Buruz buruko fikzioa dugu, fikzio fotografikoa gaur baina protagonista nagusia. Horren inguruan jardungo direlako gure gonbidatu bereziak. Ostean gogoratu, liburuen sinadura egongo da, 9:00 izango da saloi literarioan. Gogoratu era berean, aldi bereko itzulpena ere badoagoela. La traducción simultánea podéis seguirla en los siguientes canales, 1 castellano, 2 inglés y 3 euskera. La firma de libros tendrá lugar a las 9, recordemos también, en el Salón Literario Atrio de las Culturas. Eta orain bai, ahora sí, bajo el título Mano a Mano sobre ficción fotográfica, contamos con 3 referentes de la narrativa visual: Joan Foncuberta, Cristina de Midel, acompañados por Agustín Fernández Mallo. Beraiek izango ditugu hementxe, mai inguruan oso solasaldi eder eta interesgarrian. Foncuberta, el menos literal de los fotógrafos y el más literario de todos. Como escritor ha ganado, como ya saben, Premio Nacional de Ensayo, como artista también Premio Nacional de Fotografía, además del eta hirugarren lekuan Agustín Fernández Mallo daukagu. Biblioteka Breve saria irabazi zuen joan den urtean, trilogia de la guerra eleberriarekin. Eskaintzen diguna eta areto betean gozatu dezagun denok batera. Un fuerte aplauso para estos invitados tan especiales. Gabon, 2008an Londresko Barbican erakusketa aretoak erakusketa berezi xamar bat antolatu zuen. Bertan, artista batzuek, sortzaile batzuek, egin behar zuten erakusketa bat, arte martzianoaren lehen erakusketa deitu zena. Eta kasu honetan martzianologoak edo ziren antolatzaileak, eta egin behar zutena zen ikustea lurrekoa, ez den norbaitek nola definituko lukeen lurrean egiten dugun artea. Alegia, gure mundu honetako artea edo artetzat hartu duguna ikusteko modu berezi bat eskainen nahi zen. Alegia, artearen historia, artearen ezaugarriak ezagutzen ez dituen baten begiekin ikusita. Eta horregatik, hainbat genero eta hainbat gauzaren arteko nahasketa guztiz interesgarri bat sortu zen.
ideia hori alegia martziano bat iristen dela lurrera eta esaten diote, zure ustez hemen dagoen hau zer da? Martziano horrek hartuko luke edalontzia deitzen dugun hori, eta bere teoria osatuko luke, ikusten da, alako gainazal baten gainean, ipintzen dituzte ontzi batzuk, bere interpretazioa egingo luke. Zergatik kontatu dut hau, artea deitzen dugun hori egiten dugunean, edo zientzia ere egiten dugunean, itzulpenaren ideiarekin ari garelako lanean. Hau da, material bat daukagu begin aurrean eta material hori itzuli egiten dugu artista bakoitzaren hizkuntzara nolabait esateko, eta hizkuntza hori nolabait hizkuntza martzianoa da. Niretzat hori da sortzaile bat. Sortzaile bat da pertsona bat ikusarazten diguna modu berezi batean, beti ikusi izan duguna, ohiko gauza, eguneroko gauzak, ez da oso urrutira joan beharrik material hori, urre hori ateratzeko gure eguneroko bizitzatik. Hori dela eta Dostoievskik zioen nire proiektua erotzea da, ideia ona da, proiektu hori baldin bada, nolabait kontrolatuta dagoelako. Eta, nik ikusten dudan bezala, hemen dauzkagu Joan Fontcuberta eta Cristina de Midel, eta nire ustez haiek horixe egiten dute, hau da, lurretik kanpoko jendea balira bezala agertzen dira eta beti ikusi duguna beste modu batera ikusteko aukera ematen digute. Noski, orain modan dago esatea artea zerbait esoterikoa dela, hainbat erakusketa ari dira antolatzen aztiei buruz, xamanei buruz, ez da horra joan beharrik, artea berez magia delako. Hau da, ikusarazten digu zerbait, inoiz ikusten ez duguna, beti ere gogo eta egiteko helburuarekin. Ezagutzen den grabatutako lehen ahotsa Walt Whitman poetarena zen. 1880an Amerika izeneko bere poema bat grabatu zuen, YouTubeen topatu dezakezu, 3-4 minutu dira, grabatuta aurkitu zen argizarizko zilindro batean, eta ezagutzen dugun ahotsik zaharrena da. Honek, pentsa araztera eraman gaitzake, hori baldin bada ahotsik zaharrena, eta 1880koa baldin bada, ezin dugu jakin nola hitz egiten zuten gure eren aitona monek ezaguelako grabaziorik. Orduan, erromatar batek nola esaten zuen rosae, edo greko batek nola esaten zuen poiesis. Guk estrapolazioak egin ditugu, baina zentzu estuen benetan ez dakigu, ezaguelako grabaziorik. Orduan, interesgarri da ikustea nola jakintzat ematen dugu material baten gainean fikzio bat osatzen dugula. Ideia honek, egia esan da, nik entzun nuen lehendabizikoan ez zitzaien etorri artetik, paleontologiatik baizik, entzun nion paleontologo bati esatea, gu benetan ez dakigu nolakoak ziren dinosauruak. Guk zati gogorrekin lan egiten dugu, zurrekin eta hortzekin, eta zati bigunak aldiz desagertu dira. Orduan deduzitu behar dituzu edo batzuetan asmatu. Orduan, imaginatzen ditugun, marraztu ditugun dinosauro guztiak fikziozkoak dira, edo historia bera ere fikzio bat da. Noski jakintzat edo egiazkotzat ematen ditugun gertakari batzuetan, zati batzuk asmatu egiten ditugu nolabiteko adostasun batera iritsi ahal izateko. Zergatik diot hau dena?
hemengo bi lagun hauek metodo honekin lan egiten dute, eta nik uste dut honela lan egin behar dela, fantasia bat egiantzekoa bihurtzeko. Hau da, zati gogorretatik abiatu, egiazkoak diren zatietatik abiatu, zerbait eraiki norabait iristeko. Ez fantasia inokuo bat egiteko, baizik eta behar da kritikoki berrikusteko egiaren eta gezurraren kontzeptuak, edo askotan museo erakundeak, edo azken batean argazkia bera, edo literatura bera, edo zientzia nahi baldin baduzue, ere ez direla benetan forenseak, ez direla benetako dokumentuak, egiatzat eman beharrekoak derrigor. Nik uste dut errealari buruz hitz egiteko modurik onena ez dela halakotzat deskribitzen saiatzea, ingenuidade bat da pentsatzea argazki batek edo notario batek erreala denari buruz hitz egiten dizula. Badakigu errealitate askoren elkargain jairtze bat dela, errelatu bat da azken batean, argazki bat. Postmodernismoaren hitza zen errelatua, eta postmodernisten ideia da egia guztia dela eraikuntza bat. Beraz, nik uste dut errealari buruz hitz egiteko modurik onena dela baztertara joatea, modu askotara joan daiteke, zentzugabekerien bitartez, zentzugabeko umorea oso modu interesgarria da egia aztertzeko. Duchampek 1916an pixontzi bat ipini zuen museo batean zentzugabetzat hartu zen, baina artearen historia guztia bir definitzeko balio izan zuen. Eta, errealitate bat argitzen du, eta etorkizuneko errealitate batzuk planteatzen ditu. Beraz, gure bi lagunek, Joanek eta Kristinak aipateko dizkiguten obrek horri buruz hitz egiten dute. Bi sorta ipiniko dituzte, o bina sorta, bina serie esan dezagun. Joan hasiko da, Sputnik ezaguna, izango da lehendabiziko saila. Programa bat egin zuten izen horrekin, atretzo oso onarekin. Beste sorta edo serie bat Kristinak aipatuko diguna. Afronautas izanekoa da. Eta gero irudian, gaur egun zaborra edo spama denaren gainean oinarrituta, eta inoiz egiazkoa ez den informazio batean oinarrituta, haiek bakoitzak bina pieza oso interesgarri egin dituzte. Joanek aipatuko dugu Santa Inocencia, Holy Innocence izaneko sorta aipatuko dugu. Eta Kristinak aipatuko dugu beste bat, Poly Spam izanekoa. Honek guztiak zerikusia du jardunaldi hauen leloarekin.
alegia errealitatea benetan ez dela existitzen, zerbait objektibagarri bezala, baina egiazkoa dena bai existitzen da. Zer da hori? Jende talde batek, edo gizarte batek, edo pertsona multzo batek adosten duena. Hori eskatzen diogu arteari, ez egiazkoak edo gezurrezkoak izatea, baizik eta egiantzekoak izatea. Beraz, sarrera labur honekin, bakarrik geratzen zait esatea, fantasiarekin zerikusauten gauzak aipatuko ditugula, baina balioko digute errealari buruz, errealak diren gauzei buruz gogoetatzeko. Duela 3 egun Hilda Sánchez Ferlosio, idazlea, badu esaldi bat mitikoa, Walt Disney dela 20. mendeko adin txikikoen usteltzailerik handiena. Eta Walt Disneyk badu gauza interesgarri bat, animaliak aurkezten dizkigula ez diren bezala, baizik eta fantasia baten antzera, giza ezaugarriekin. Zergatik ikustarazten digulako nolakoak garen gu. Honek guztiak beraz badu zer ikusirik hemen eterako ditugun gaiekin, eta bukatuko dut nire hitzaurrea. Eta zuei utziko dizuet hitza, lehendabizi Joan Foncuerta lagunari. Gabon. Bueno, aipatu diren martzean okeriekin hasi baino lehen, labur, eskerrik asko esan nahi dut, bion izenean. Gutun zuria foro interesgarri honetara egin diguzuen gonbidapenarengatik. Nik uste dut beharrezkoak direla era honetako topaguneak, gure herrialdean bizitzen ari garen autoritarismo joera berri honen aurrean. Nik uste dut posible den nazio bakarra, kulturan bakarrik aurkitu dezakegula. Bueno, proiektu pare bat aurkeztuko ditut, lehendabizikoa Sputnik izenekoa da, 80ean hasi nuen. Aurreko urtean bi gauza historikoki garrantzitsuak gertatu ziren, batetik Berlingo Harresia erori zen, eta Photoshopa agertzen da, 89ean. Bi zirkunstantzia horiekin, beste erabateko narraziogintza batera hurbildu nintzen. Ni fotomontaketaren mundutik nentorren, beraz, familiarizatuta nengoen. Irudien moldaketarekin, baina noski Photoshop eta ordenagailuek askoz ere aukera, 1000 aldiz aukera gehiago ematen zizkizuten. Eta horrela aukera zenuen erakusketa hutsa baino gehiago errelatuan sartzeko argazki gintzan. Kasu honetan, Sobietar Batasunaren irudi batzuk erakutsi nahi nituen, ez historialari bezala, baizik eta beste manipulazioen edo oroimen historikoaren kontrako erasoen adibideak. Errelatu honetan egiazko abiapuntu bat dauka, eta Soviet Batasuna bertan bera geratu zenean, 93an Sotheby's enkantetxeak hainbat objektu saldu zituen Sovietarren lasterketa espazialeko gauzekin, kosmonauten arropak, gutunak, argazkiak, pieza mekanikoak, eta New Yorken egindako salbenta honek izugarrizko arrakasta eduki zuen, eta berriro errepikatu zen, mediatikoki oihartzun izugarri handia eduki zuen. Orduan, Washington Posteko kazetari bat joan zen, kronika bat egitera, enkante honi buruz, eta konturatu zen, bazeuela lote merke bat, merke xamarra, eta erosi egin zuen. Eta bertan, piezari garrantzitsuena
argazki bat da, vintage xamarra, Soyuz programako kosmonauta batzuen argazkia Moskuko plaza gorrian. Bera espezialista zen, gainera autografiak daude, eta berak ezagutu zituen denak Leonov, kapsulatik ireten dako lehendabiziko izena, Perebo Godoy, Soyuz 3 pilotatu zuena. Hirugarren aldiz ezkerretik hasita, Ibaristeznikov da, eta, tipo hau ez da ateratzen entziklopedietan, inork ez du ezagutzen, berak ez zuen ezagutzen, eta flash bat etorri zitzaion, oroitzapen bat etorri zitzaion, joan zen bere bibliotekara, 15 liburu ditu, Rumbo a las estrellas edo, Boris Totschenkok egindako entziklopedia bat, bilatzen du 3. volumena, eta argazki berbera topatzen du, baina hemen falta da. Horrean esaten du, kontxo, hemen zer gertatzen da, badakigu Stalinen garaian, Trotsky desgrazian erori zen, eta dokumentu ofizial guztietatik eta desagertu zen. Umek ere eskola liburuetan tatxatu behar zuten haren izena, baina kosmonauta bat zer kalte egingo ote zion Errusiari zentsuratuta egoteko, baita dokumentu hauetan ere. Eta kazetari hau, hasi zen orduan ikerketa bat egiten. Historia oso luzea da, laburutuko dut, noski, argitaratuta bada dagoelako kontua da Istosnikov, hau, pertsonaia misteriotsu bat dela, gora bera biografiko batzuk dituena, baina, kontua da, argazkietatik ezabatu zutela, bere misioak porrot egin zuelako, eta agintari sovietarrek ez zuten onartu nahi, edo aitortu nahi, eta pentsatu zuten, onena zela, haren irudia guztiz desagertaraztea. Inoiz existitu espaliz bezala. Horan zer egin zuten familia, bera, eraman zuten Siberiera gulak batera, eta argazki guztietatik atera zuten. Orduan kazatari hau saiatu zen desagertutako kosmonauta horren aria aurkitzen. Baina, ni neu naiz azken batean, bai. Orduan, hemen daukagu artxibo historikoen kontrako eraso baten adibidea. Lana izan zen, safari bat egitea, artxibo fotografikoena, irudiak bilatzeko. Nik neure irudia jarriz, kosmonauta hori banintz bezala, eta horrekin istorio bat osatu, irudi manipulatu horien bidetik nolabait, edo parodia bat eginez, pelikula dokumental moduko bat bezalakoa zen, baina zeluloidean egin beharrean instalazio bat izan zen. Printzipioz etzen aurkeztu artearen espazioetan, baizik eta planetarioetan, edo aeronautikarekin lotutako lekuetan, hau da gai horrekin lotutako lekuetan. Eta zertarako ikuslean nolabait harrapatzeko ustekabean pentsatuz, benetako erakusketa serio bat aurkituko zuela, kosmonautismoarekin, historiarekin lotuta, baina gero ikusten zituen eszenografia honetako irudi guztiak, normalak diren bezala, baina gutxinaka gauza arraro batzuk ateratzen dira, gela honetan alako argi misteriotsu hotz batekin, bitrina batean meteorito bat dago ustez Stoshnekoven ontziaren kontra jo zuena, baina kriptonitaz eginda dago eta lurrean ez dago. Orduan modu sotilean kartel bat hemen, idazketa bat han, pista batzuk ematen nizkion ikusleari, ikusteko hori guztia fikzio soila zela. Hauek benetako argazki historikoak dira,
eta egiazko kosmonautaren aurpegian nirea ipintzen dut. Orduan, kosmonauta honen bizitza epikoa berreraikitzen dut, eroiaren irudiaren erabilera politikoa erakusteko eta pauso hauek denak ematen ditut, ariketa Baikonurreko kosmodromoan kosmonauta hau espaziora ateratzeko zorian dagoen arte eta abentura handiari ekiteko zain dagoen arte. Bueno, liburu bat ere badago zati literario garrantzitsu bat. Eta, bueno, zientzia fikziozko eleberri moduko bat da, baina kazetaritza kronika modura egina. Beraz, generoen arteko transgresio moduko bat dago. Eleberri baten antzera, novela baten antzera aurkeztu ezkero, publikoak edo irakurleek badakite zein den kodea ulertzeko, baina espazio zientifiko batean aurkezten baldin baduzu, egiazkoak diren datuekin, orduan hor nahasketa askoz ere handiagoa da. Baina, bueno, noizean behin badira argazki batzuk benetan sinestu ezin direnak inondikan ere. Baina hauek noski bukaeran daude. Historia guztiaia erosita daukazunean, edo beste argazki hau. Desagertzen da kosmonauta hori, baina bere orbitan jarraitzen du vodka botila bat oso SOS mezu batekin. Edo beste vitrina honetan, kosmonauta zegoen bakarrik, txakurtxo batekin baizik, kloka, txakurra, eta, bueno, txakurra ez aspertzeko, eukizituen gomazko ezur hauek. Batzuetan pista batzuk ipiniz. Hauek direna ontziaren kamerak hartzen dituzten irudiak. Beste hau aldiz guztiz faltsua da, nik neuk nere etxeko sukaldean egindakoa irinarekin. Behin marko bat osatuta daukazunan, edo zer gauzak balio du. Horren, hau ez da bakarrik fikzio artistiko soilu bat, eta historia eraiki, eta gero hasten da interesatzen zaidan proiektua. Fake bat delako, fake bat izan daiteke estrategia artistiko bat edo aktivismo politikoa egiteko. Hau da, fikzioa sinesgarria izan dadila, baina bakarrik bukaeran desestalda dadila edo ager dadila fikzio hutsa dela. Horrek niretzat balio pedagogikoa duelako. Nik ez duelako ikuslean gainatu nahi, baizik eta erakutsi engainuaren mekanismoak. Horretarako estrategia desberdinak daude. Adibidez, historio hau eraman kazetaritza reportaia batera. Batzuetan engainatzen ditut, eta batzutan ez dut lortzen, eta orduan negoziatzen dut. Eta handik aste betera agertzen dut egia etzela. Bueno, niri gustatzen zaidana da udan kazetari profesionalek alde egiten dutenan oporretara, eta bakarrik bekadunak gelditzen direnean, bidaltzen dizkiet prentsa ohar batzuk, eta alfarxe amarrak izaten diren ezkero, kolatu egiten zaizkie. Eta proiektu honetatik gauzarik politena dire da, ondorioak, erreperkusioak, asko dauzkat. Kazetari batzuk benetan amua irentzi dutenak, eta dena egia baliz bezala gertu dutenak, edo Madrilgo kantari bat, Isabel Leonek, disko bat argitaratu zuen, Madrilen egindako erakusketa bizitatu zuen, sinestu zuen dena, eta disko oso bat eskaini zion, eta erosi daiteke, oraindik ere, benetan zoragarria iruditzen zait, berak diskoa
argitaratu zuenean, uste zuen benetako gertakari historiko bat izan zela, gero elkar ezagutu genuen, eta kaina batzuk hartuz, asko parra egin genuen. Edo, lehenago esan bezala, telebistako programa sail batean, agertu zuten Stoshnikov kosmonauta fantasmaren historia, garai hartako programa nagusian, ridikulu ikaragarria egin zuten, eta, bueno, nabarmendu egin zuen nolako zorrostazuna dauka nolako kazetaritza batek. Eta nola protokolo batzuk eduki beharko liratekeen, bueno, badago liburu bat publikatuta, erakusketa bezain garrantzitsua dena niretzat, datu hauekin guztiekin. Liburu honek parodiatu egiten du 60ko hamarkadako liburu sobietarrak, eta errelatu hori zinezgarriago egiteko ni desagertu egiten naiz. Nire izena ez da agertzen liburuan, ez da argazkitan ere, eta ustezko Sputnik fundazio bat bakarrik agertzen da, erakusketaren arduradun bezala, eta, bueno, nire egoteko modua da kosmonautari nire aurpegia ematea, eta bestalde fond koberta izena itzulita Stoshnikov hori da izena, bai? Edo fundazioaren patronoetan batuko dituzu Karamazov anaiak, edo portxonoia batzuk nekez hor egon daitezkenak. Beraz, trampa eta truko asko, keinu asko dituen liburua da, kontraazalean, eta bukaerako atzeako zatian letra fluoreszenteekin jartzen du errusieraz, dena da fikzioa. Ordan, norbaitek liburua zabalik utze balin badu eta bakarrik argia eman eta gero ateratzen da mezu hori. Proiektuaren ideia guztia azaltzen duena. Bueno, hau da lehendabiziko proiektua, komplikatu xamarra, benetan alako lantalde bat, behar zen dokumentalista itzultzaileak, liburua errusieraz dago, erderaz eta ingelesez, beraz kolaboratzaile talde bat behar izan nuen, errusiera joan behar izan nuen, bideoak egin, materialak erosi, uniformeak, Moskuko arrastroetan, beraz, urte asko behar izan dituen, eta hortxe dago. Bueno, eta beste proiektua aldiz Santa Inocentzia da. Agustinek esan bezala, proiektu honek zerikusia du spam izeneko zabor horrekin. Badago bat scam izenekoa, mezu batzuk saiatzen direnak guen gainatzen, eta gutaz aprobetxatzen. Adibidez, kialdeko neska bat naiz, ikusi dut zure profila Facebooken, uste dut adiskide izan gaitezkela, zer iruditzen zaizu gutun bidez komunikatzen balin bagara. Neska horrekero esaten dizu, gustatuko litzaidake zu ikustera joatea, baina ez daukat dirurik, zeratik ez diazu zati bat ordaintzen, eta noskia muari heltzen balin badiozu, harrapatuta zaude, dirua bidali balin badiozu, desagertu egiten da, zure neska errusiar hori, bai? Ordenik, egun batean jaso nuen e-mail bat, aurreko proiektua urte askotan zehar egin nuen, literatura tekniko asko irakurriz, nik, gauza tekniko ikaragarri pila ikasi nituen, baina beste kasu honetan, 15 egunetan konpondu nuen. Kontua zen,
halako irtera output bat egitea, residentzia artistiko batera, Albarracinen, egonaldi laburrak egiteko eta proiektu bat egiteko. Ni iritsi nintzen bertara, eta, eskam hauetako bat erabili nuen lan material bezala, langai bezala esan dezagun. Eta han nengoela, non jasotzen dudan, email bat, hause, Tom Hook izeneko sargentu bat. Hori da, Gartzia kapitaina. Bueno, tipo horrek ez dakin orden Peter Pan, izen bat asmatu behar hori mazu, zergatik erabiltzen duzu Tom Hook, hau da, kako kapitaina. Bueno, tipo honek ez zekien literaturen berri, kontatzen dit Ameriketako soldadu bat dela, Irakeko garran egon dela, eta Saddam Husseinen kuartelen sartu zela, hango funtzionario siriarrek ies egin zutela, eta kontainer batean, hainbat diru ahaztuta utzi zutela, divisa desberdinetan, dolarretan, frankotan, eurotan, eta bidaltzen du link bat BBC-rena esaten duena, hau benetan gertatu dela. Hau da, gu izan ginen lehenengo patrulla, eta diru hori guztia inkautatu baino lehenago, zatitxo bat hartu genuen guretzat. Ordan esan digute, zuk lagundu gaitzazula, diru hori inbertitzen, edo karitate obra batzuk egiteko, kontzientzia txarra daukagulako. Nik erantzun nion, benetan persona egokia aurkitu duzu, benetan irteerarik onena emango dizun pertsona naiz. Baina, dena dela, nik argazkiari buruz badakit zerbait, eta badakit argazkia batzuetan, engainagarria dela, orduan, bidaliazun linka edo hori ez da nahikoa, nik jakin nahi dut, benetan diru hori baduzun, ala ez, mesez, bidali argazki bat, eta hause bidali zidan, eta zonan, kontxo, ondo, ikusten dut, benetan hitzeko pertsona bat zarela, baina barkatuko diazu, eszeptikoa izategatik, baina argazkitan adituan naiz, eta nola konfirmatuko diazun diru horren atzean, ez ote dauen bakarrik paper utxik, eta gehiago eskatu nizkion, eta hause bidali zizkidan. Bale, sinesten dut. Konfiantza daukat, utziazu neure buru orkesten. Ni Joan Funku berte naiz, Bartzelonako Eliza bateko apaiza naiz, aspaldi ari gara hildiza bukatu nahian, eta ez daukagu nahikoa dirurik, orduan zure dirua oso ondo etorriko zaigu, obra hauek behin betiko bukatzeko. Beraz, zure dirua oso ondo etorriko zaigu. Orduan, bidali nion argazkia, eskatu nion berea, eta horrela elkarren ezagun hauak izango ginen, eta hause bidali zidan. Hau da Hook kapitaina. Kapitan Garfi, olegia. Orduan, egonaldi artistiko horren helburua liburu bat egitea zen, eta Albarracin atera behar zen. Dakizunez, Ertaroko hiri zoragarri bat da, arabiarra, arresitua dagoena, eta inoiz ez duten konkistatu. Horren esan nion, behira, militarra zara eta Albarracinen historia kontatuko dizut. Eta behar esan, bai, baina itzein dezagun diruari buruz. Bai, baina nik lehen da esango dizut nolakoak diren Albarracineko arrasiak. Eta kontua da, berak nahi zuela, dirua dago segurtasun kutxa batean,
eta nire militar soldatak ez dit aukerarik ematen, sobornoak iteko, bidalizkiaztu $2.000, baina gero milioi batzuk irabazeko dituzu hien truke. Bale, arazorik ez dago, baina, begira, joan naiz museora, eta badaude tapiz batzuk zoragarriak, estrategia militar zoragarri bat erakusten dutenak. Eta, liburu bat egin behar nuen, 128 orrialde zituen, 60 mezu sartu behar nituen, eta beste 60 jaso. Eta modu honetan eduki genezakeen liburua. Horan, 60 mezuetara iritsi eta gero, nik esan nion, notizia txar bat emango izut, Bartzelonako gotzaina anteratu eginda, Vatikano sartu da hemen, eta hemendik aurrera debekatzen diate zurekin hitz egiten jarraitzea, baina ez kezkatu tratuak mantenduko ditugu, baina Vatikanotik bertatik egingo dute, orduan sarretu zen, nik baneukan ja liburua eta hor bukatu zen historia guztia. Horan, material honekin guztiarekin egin genituen argitarapen batzuk, filtro batzuk, eta ipintzen den filtroaren arabera bersio bat daukazu edo bestea, egia bat edo bestea. Lehen Agustinek egia aipatu du, baina egia nik uste beti aldi baterakoa dela, beste zerbait agertzen ez den arte. Dena, ez baitago ez zer egia edo bezurra denik, hemen daukagu artista baten liburua, Albarracinen egina, 15 egunez, eta gero jakin nuen Bangkoken zegoela. Beraz, Santa Inozentzia hauxe da. Sinazgarria eta sinistezina aldi berean. Berela goaz Kristinaren gana, bestela bukatu bazaigulako da denbora, baina benetan oso interesgarria izan da. Eta gainera proposatu zen nion Albarrazineko arresiak margotzea Hollywoodotarragoak izan zitezen. Kristina, zure proiektuak. Eskerrik asko lehendabizi. Zure ondoren hitz egitea ideia txarra da, benetan, ze orainik zer kontatuko dut. Ona etortzea proposatu zigutenean, interesgarria iruditu zitzaidan, berbeda kointzidentzia batzuk bilatzea, hiruren artean. Eta saiatu proiektu hauek azaltzen, antzekoak dira batetik, baina bestetik oso desberdinak. Nik ere azalduko dut, nire bertsio espazial sinestezina, eta beste bat spamei buruzkoa ere badena. Gurutzatu egin gara bidean besterik ez da, ez dugu elkarri kopiatu. Joanek bidaia espazial bat asmatu egin zuen, sinesgarri bihurtu zuen, niri beste zerbait geratatu zitzaidan. Nik bidaia espazial benetako bat, baina sinestezina aurkitu nuen. Eta argazkiarekin jokatzen duzu, aurreiritziekin, edo programa espazial batean espero duguna erakutsiz, hori Afrika eta lasterketa espaziala nahastuz. Denok dauzkagu referentzia bisual batzuk, Afrikari buruz, edo espazioari buruz. Eta referentzia iturri horietan oinarrituta, eraiki nuen benetako gertakari historiko bateko historia, 74an, Afrika deskolonizatzen ari zenean, Zambiak, potentzia handi bat bezala erakusteko bere burua, erabaki zuen gizon bat bidaltzea ilargira, eta programa espazial bati ekin ziotan, pixka bat alternatiboa zena, izan zuen laguntza ofiziala, baina ez zuten lortu aurrera ateratzea, noskin nahi zuten
katapulta baten bitartez iristea ilargira, gero handik Martera, eta suziria zen zilindro moduko bat, baina oso handia, eta neska bat, bikatu eta misiolari bat bidali nahi zituzten. Bueno, 60 urteetan mundu guztia LSD hartzen ari zen, zergatik ez. Beste mentalitate bat zen, eta gare hartan dena zen posible. Beraz, historia hau nik ez dut asmatu existitzen zen, berezia zoragarria zen. Baina oso dokumentazio gutxi zegoen. Orduan, zer egin nuen, dokumentazio horri dokumentazioa eman, argazkien bitartez, ikonografia erabiliz eta estereotipoa muturreraino eramanaz. Arropa espazialak oial afrikarrekin eginda zeuden. Gero irudien itxuren naifa pixka konpentsatzeko artxibo batzuk erabili nituen. Hau da dagoen artikulu apurretako bat. Hemen Zambiako jendeari aurkeztu zitzaion, proiektu espeziala pixka bat aldatuz. Eta gero, niri burura etorritako irudi batzuk asmatu nituen, Afrika eta espazioa kontzeptuak nahastuz. Ni ere komikiaren mundutik nator, Tintin, Flash Gordon, Barbarella dena nahastuta, eta oso divertigarria izan zen lan egitea. Elefante bat atera behar da, Afrika elefanterik gabe ezin delako egon, baina jakina, argazki hau jende askoak aipatzen dit, baina elefante indiarra da, ez da Afrikakoa. Jendeak beti bilatzen du trampa, baina ez duzu ikusten astronauta afrikarrez jantzitazuk ikusten duzuna da Indiako elefante bat, eta ez zara bestean konturatzen, bai? Behin irudiak sortzen dituzunean, kateatu behar dituzu, historio bat egiteko, badago sexua ere bai, gero ikono handien erreproduzioak, lehen pausoa, ilargian, danak Alicanten eginda daude, ez nuelako aurrekonturik Zambiara joateko, eta esan bezala dena kanpello inguruetan egin nuen, eta nire programa espezialaren aurrekontua 1.000 euro baino gutxiagokoa zen, dena sartuta, elefantea ere bai. Beraz nahiko merke atera zen, baina, proba bat zen ikusteko noraino iritsi nintekeen historio on batekin eta kamera batekin nola eraiki daitekeen kronika bat. Eta, benetan gertatutako zerbaiti buruz informatzea, benetan gertatua baitzen. Gauza asko improvisatu ziren, ikonografia zientifikoa behar zen, eta ni beti letretakoa izan naiz. Eta, krokisak behar ziren 2 minututan egin nuen, eta geziek diotena da, hitz asmatuak, koko ur tanke edo aforonauta, eta gero hor geratu zen. Benetan jolas bat zen, eta interesgarri iritu zitzaidena, ez zen anekdota hori kontatzea, 60ko hamarkadan gertatutako horri buruz baizik, eta historia hau ikusi nuen lehendabiziko aldean izan nuen erreakzioa erreproduzitzea. Nik kasualitatez iritsi nintzen web horri batera, historian indeko 10 esperimenturik arraroenekin, eta horietako batean ikusi nuen, eta ikusi nuen irudi bat, eta pentsatzen, Joan Foncuberta da hemen atzen dagoena, ezin da izan beretan. Kontua zen, nik ez nuela inondikan ere sinestu, Afrikak izan zezakenik onelako programarik, beraz aurre iritzi bat zen, nik neukana.
Eta kontua da nik uste nuen ez naukala aurre iritzirik, baina egia da. Ikusten nuen kontinente oso baten potentzialitatearen kontrako aurre iritzi batez betetan nengoela. Orduan nire lana ez da batez zerbait historikoari buruz, baizik eta gehiago guk Afrikari buruz dauzkagun irudiei buruz edo aurre iritziei buruz eztabaida bat sortu nahi dut, bai? Eta dena oso modu arrazean egina, bueno, ez nintzen Zambiara joan, ez da Afrikara ere, dena neure estereotipoaren reprodukzio bat zen, azken batean. Bueno, liburu bat argitaratu zen, eta behar bada horregatik nago hemen, artxiboko irudi asko elkartu nituen, Roswellen hirurogeiko urteetan iritsi omen ziren alienígenak, eta Roswell bat egin nuen, museo alienigena batean, diorama bat zegoen, eta hori da turista batek egiten duen argazkia. Ia 3 urte geroago guztiz gakoa da, nondik ateratzen duenik benetakoa dirudien alien bat. Horren artxibo asko barreskuratu nuen, eta inoiz ez nuen pentsatu inork seriotan hartuko ninduenik. Argazki egin jolasten dut, bueno, hemen espaziontzi bat egiten dut, buelta ematen baldin badiozue, laku batean dagoen zerbait da, flotatzen dagoen zerbait da. Ni prentsaren mundutik nator eta ezin zara mugetatik atera, eta bueno, hau esperimentazio bat zen, oso divertigarria. Hau 2012 urtean izan zen, 2009 urtean prentsarekin oso dezepzionatuta nengoen eta historia kontatzeko beste modu batzu bilatzen hasita nengoen. Orduan, proposatu zidaten erakusketa bat egitea, Foto Espainian, galeria batean, eta, bueno, garaia hartan Haitira joan nintzen, ume esklaboei buruzko dokumentazioa biltzera, eta hasi nintzen gauzak pixka bat alderantziz egiten, spamak bildumatzen hasi nintzen. Eta orduan, asko divertitzen nauen zerbaitekin egin nuen topo, hau da, irakurtzen duzunean, zer irudi sortzen diren zure burmuinean, nolako konexioak sortzen diren zure burmuinean, ikusi ez duzun zerbaiten irudia egiteko. Horan, bilduma honekin 8 hautatu nituen, nire bildumako esanguratsuenak eta berrez irakurri nuen spama. Bueno, hemen ez da ondo irakurtzen, hemen igual hobeto. Eta Joanek esan bezala, iristen zaizkizu, negozio aukera batzuk, loteria tokatu zaizula. Bueno, horan, afronautak benetan gertatu zen. Hau da, gertakari historiko bat da, irudiak dira zalantzan jartzen dutenak, hemen alderantziz. Hemen irudiek ziurtatu egiten dute gezurrezkoa den zerbait, baina badago dinamika bat historiaren, bertsioaren eta irudien artean, eta beti nahasketa bilatzen da, joan etorri bat bilatzen da. Ez egoteko zuzeneko konexio bat, prentsan bezala, lerroburu batek esaten balin badu emakume bat erori da, argazkia horretan beti aterako da horrelako emakume bat eroritakoa. Eta hori pixka frustragarria gertatu egiten zitzaidan. Eta, bueno, nik imaginatzen dut, nola imaginatzen dut togon banku batean lan egiten duen gizon batek, bai? Noski hemen utxune batzu dauzkazu, badakizu nolakoa den elefante bat, baina ez dakizu togoko banku bat nolakoa den. Eta, bueno, joan nintzen, hemen daukazue, Afrikako banku bat, benetakoa. Gero, neska umezurtz bat eskatzen diberarekin ezkontzeko.
horrela bakarrik lortu dezalako erentzia handi bat, 30 urte izan baino lehen. Eta irudi hauek oinarrituta daude ikono batzuetan, nola izan liteken ezkontzeko desesperazioa duen neska bat, Londresen bizi dena. Hau estudio batean erekita dago, noski, beste leku batzuetan, tokietara joten nintzen, abokatu bat da, ministro izan dako baten fortuna bat aurkitu duena, nireken partekatu nahi du, eta hau engainatu nuen. Hau benetako abokatu bat da, eta bakarrik lortu nuen gezur bat esanez. Zortzi spam, 8 argazki eta 8 testu dira. Azkenik liburu bat osatzeko balio izan didatenak. Hau Londresko Cityn lan egiten duen gizon bat da. Afrikako general baten kontua deskubritu duena, eta diru zati bat eman nahi dit. Hau Caja de Ahorros del Mediterraneoko irudi bat da. Denak dira fake, denak dira gezurrezkoak. Hau ez da Londres, hau Valentzian da. Egia da, Valentziak aukera asko ematen dizkizula gauza fake egiteko, bai? Eta hor jartzen dut Paddington zera bat, hartzatxo bat, Gibraltarreko argazki bat. Erdi txiste bat da, baina txiste ez aparte, eta zure buruak nola funtzionatzen duen eta alde batera utzita, nola itzuli testutik irudira, erakusketa inauguratu zenean 2009an Foto Espainian, ni gara hartan ez nintzen ezaguna, eta erakusketara zure ezagunak, zure amatxo, eta besterik ez dira joaten, inork ez da zer ulertzen, baina zu hartzaude, hartzaituzu ardo batzuk eta gito. Baina ara non etorri zen, nire argazki zuzendari bat, eta etorri zitzaidan esatera, aluzinantea da, nola lortu duzu persona hauen gana iristea. Eta nik esan behira, Rafa, oporri izan ez badut, inoiz nola joango nintzen togora. Berak bazekien astero elkarrekin egondakoa ginela, berantzat sinesgarria zen argazki bat zegoelako, eta berak pentsatzen zuen benetako ikerketa lan bat zela. Orduan niri ateak ireki zitzaizkidan, eta ikusten nolako potentziala neukan aurrean, eta konturatu nintzen, guztiz fiktizioa den zerbait da, baina argazki batekin guztiz aldatu egiten da, eta hortik aurrera hemen gaude. Bestela web horrian ere topatu hitzakezue, eta nahi hori nahi beste zabaitera pasatu gaitezke. Argi dago, kontalari bikainak zaretela biok, benetan bikainak, eta benetan lortzen duzuela gauzen itzulpenarekin nahaztea, hau da, paper batera itzultzen duzunen zerbait, argazki batera itzultzen duzunen, erreala dela, besterik gabe, zure jefea engainatu zenuen, Rafa izeneko gizon hori. Zuek kodea noski pervertitu egin duzuen. Baina ez da bakarrik pedagogikoa, bai? Badago alderdi ludiko bat. Eta, benetan, zoragarra izan da. Orain ja publikoari utzi behar diogu hitza. Baina bai esan nahi dut gauza bat, geraz egiten didena. Joan, zu beti jartzen zara aktore bezala, zu ateratzen zara, eta zu aldiz, Kristina,
lan hauetan behintzat, behatzaile hutsa zara, ikusle hutsa, zulo batetik begiratzen duzu eta gehiago espioi bat zara. Beraz, kontalari zelatari bat zara eta joan aldiz aktorea. Bueno, nik egin ditut proiektu batzuk agertu gabe, ni neu ere agertu gabe esan nahi dut. Eta kasualitate hutsagatik izan zen, adibidez aktore bat eraman behar olin baduzu zerbait egiteko, ordaindu behar duzu, beraz behar duzu, gainera zuzendaritza trebetasunak eduki, esan behar diozu aktoreari nola aktuatu, nola antzeztu. Beraz, niretzate gainera oso divertigarria izan zen, eta une horretatik aurrera ohitura hori hartu, baina ez dago inolako obligaziorik. Baina, zuk zeuk egizu, esaten den hori, ez? Eta gian da zuk dakizu nola nahi dituzun gauzak, noski. Eta gainera oso trebea zara zeure burua karakterizatzen. Niri kolatu diazu, Zuk ikusten duzu kuarto milenio? Batzuetan bai narrazio gintza bezala interesatzen zaidalako. Baina, behin konturatzen zarenean nolakoa den narratiba hori, nik ikusi nuen lehendabizikoan benetan sinestu nuen. Nik uste dut, ja 8:30 dira eta ez dakit norbaiteken galderarik egin nahi ote duen, hemendik orain ez dugu ezer ikusten. Norbaitek egin nahi ote du, galderaren bat edo iruzkinen bat, zerbait esan. Bai, badago jenderik hemen. Hinen galdera bat egin nahi dio Kristinari, begira. Segurazki egin dizute, sarritan. Ze puntuteraino ez zaizun komeni narrazio gintza hori, testua eta irudia zinera, zeratik ez? Bai, askotan pentsatu dut, baina horretarako bai benetan ekipo handi bat behar da. Niri gustatzen zait bakarrik lan egitea, dena kontrolatzea, etxean egindakoa. Batez ere nik nahi dualako dena kontrolatu, oraingoz nahiago dut. Ez altzaizu pixkat mitoa iruditzen, zineak hainbeste tresneria edo hainbeste ekipo behar duela. Bai, gerta daiteke, baina denbora ere behar da, eta behar da hurrengo pausoa izan daiteke. Gertatzen da, argazki bat hartzen duzu, momentu bat, eta gero gertatuko dena intuitzen uzten duzu. Eta bilatu behar dut beste hizkuntza bat zinean, hori bera lortzeko, nik ez dut nahi gauzako oso literalak izatea, eta argazkiak beti uzten dizu misterio hori aurrera begira eta atzera begira, eta hori niretzat oso baliotsu da, baina zinean ez nago seguru hori lortu daitekeen. Baina, afronautak berbeda edo beste historia batzuk ere oso zinematografikoak dira, bai. Dokumental fake bat izan daiteke, bai. Dokumental faltsu bat egitea zaila da, zinean, bai, jendeak pentsatzea benetakoa dela. Oda, zinean badago itura handiagoa dokumental faltsuak egiteko, eta behar bada, hizkuntza horrek ez dauka potentzia handirik. Ez dut ustela denik, Behar bada, ohiko banaketa sistemak dituzu buruan, eta behar bada kontua da, aurkezpena egokitzea beste zirkustantzia sinesgarriago batzuetan. Bai, plataforma batzuk bilatu sinesgarritasuna dutenak eta hortxe kolatu, bai. Karo, zu zine batean ari zara pentsatzen, zine areta batean, baina proiektu hori eskola batzuetan aurkeztu dezakezu. Esan ez deskubritu da, ez da gitzar.
Eta performance hori egiten duzu. Ja, baina gaur egun kartzelan bukatzen duzu, hori egiten baduzu, Kontu da, askotan, muatuta gaude pentsatzera, lan esparruak jada erabakita daudela, eta badaude beste espazio batzuk posible direnak. Bai, seguru nago ala dela. Bueno, bilatu behar dira behan bitartekoak, ideia batzuk ere badaude hemen, eskoletara joatea, bueno, behar bada bera eramango nuke, eta berak hitz egin dezala, bai. Bueno, badago norbait, zerbait esan nahi duena. Bai. Benetan oso interesgarria iruditu zait dena, bai hitz aurrea eta bai kontatu dituzuen historiak ere. Galdetu nahi nizuen nola ikusten duzuen gaur egungo fake newsena, ez zuek daukazuen helburuarekin, baizik eta iritzi publiko aldarazteko, erabaki politikoak aldarazteko erabiltzen dira. Nola ikusten duzu hori dena? Zuen lanarekin horren kontra borrokatzen ari zarete, nola ikusten duzu hori? Bueno, nik uste dut nire lanak baduela helburu bat jendea nolabait txertatzeko gezurraren kontra. Hau da, txertoetan badakizu virus bat inokulatzen zaizula, eta antigorputz batzuk sortarazten direla horrela. Orduan behar da, nik lortzen dituan ondorioak oso humilak dira, baina nolabaiteko prebentzio lan bat, lan pedagogiko, profilaktiko bat egin nahi dut. Hau da, nik, Kristinak edo nik, argazkilari hutsak izanik, ideia batzuk edukita, kapazak baldin bagara, jendea asko engainatzeko, zer ez dute egingo botere handiek, korporazio handiek, gobernu handiek, eta dauzkaten mugagabeko bitartekoekin. Orduan, eskala txiki batean horixe da, saiatzea, atentzio toke bat ematen, nolabiteko eszeptizismo bat sortaraztea, aurkezten diguten endabiziko historia sinesteari buruz. Bueno, ni prentsan nengoen lanean, irudi erromantiko batekin, pentsatuz argazkiari esker lortuko duzula errealitatea erakustea. Hau da, argazkilari aberri salbatzailearen mitotik abiatu eta aldiz bilatu jendea auzitan jartzea, zalantzan jartzea argazkigintza. Nire asmetsa da, publikoak galdera gehiago egitea erantzunak baino prentsa irakurtzen ikusten duenean. Ni Londresa joan nintzenean bizitzera, ikusten ze diferentzia dagoen prentsan. Han, larroburu ia denak galderak izaten dira, edo esklamazioak dira, Espainian eta ia mundu osoan, hau honela da. Hau da, larroburu bat da, aldatu ezin daiteken, bai eztapen bat. Ingalaterrako edo Erresuma Batuko kazetaritzan gehien bat galderak planteatzen dituzte, oso goza interesgarria da. Eta, bueno, niretzat argazkigintza realitatearen zati bat izateari utzi dion bezala, mundua ulertu nahi duena dozeinek onelako jokamolde auki beharko lukeela erakutsi dit, bai? Gero beste ideia bat dago, fake news hauek beti existitu dira, noski. Bueno, baita ilargira iristearenak Stanley Kubrick egin zuen. Claro, gertatzen da, fake newsen kontu hau estatu batuetatik formalizatuta datorrela. Bueno, hau nire teoria bat da, behar da dokumentatu beharko nuke,
Kontua da, hitz edo esamolde hau erabili dela nolabait zuritzeko modu bat gezurra esateko ondoriorik gabe, kizue protestanten kulturan gauzarik txarrena gezurra da. Katolikoen kulturan gezurra da gure gizartearen motorea. Aldiz, anglosajoien kulturan gezurra da egin daiteken gauzarik txarrena. Bermanen pelikula bat, edo Fellininen pelikula bat ikusi, aski da. Bi poloak dira. Nik uste du protestantismoak lortu duela gezurra esatea, gezurrik esan gabe, fake news hori dela azken batean. Gogoratu, Nixon ez zuela dimititu gehiagikeria batengatik. Edo Clinton, hobeto esan da barkatu, baizik eta gezurra esan zuelako. Beraz, protestantismoaren munduan, bizitza, zuk ezin dezakezu eraman bizitza bat publikoa eta beste bat pribatua, oso desberdinak. Eta oso abilak izan dira horretan, feikak asmatuz, azken batean aforismo bat da, berez gezurra deitu behar zioten, gezurrak dira, baina, gezurra esateko modu bat da, baina gurpila elikatzen jarritzeko modu bat da, ez duzu dimititu behar eta ez duzu bukatuko infernuan. Baina, manipulazioa, propaganda, historiaren tergiversazioa, hori betidanik existitu da. Hartu Galietako gerra eta autobombo propagandistiko hutsa da. Fake newsen edo gertakari alternatiboen kontu hori, edo egia ostekoaren arazo hori, lotuta dago nolabait komunikabideen funtzionamenduarekin. Beti albisteek igorle unidirekzionalak izaten dituztela. Eta sareetan, interneten, pentsatu genuen momentu batean demokraziaren salbazioa izango zela, gero konturatu gara ezetz, eta orain hasi gara pentsatzen arrisku bat direla. Arrisku bat dela, era honetako eduki gezurrezkoak txertatzen ari direlako interes batzuen onerako. Historikoki, fake news hauek argazkiaren osteko etapa batekoak dira. Informazioaren azelerazio handiko garai batekoak, edo sare sozialen garaietakoa, edo bapateko mezuena, eta, garai honetako osagarri bat da, paisaia teknologiko, komunikatibo eta politiko guztiz desberdin batean gaude, eta berak bultzatzen du, hain zuzen ere, post egiaren edo egia ostekoaren irudia. Edo baita ere zabalkuntza asko zera azkarrago gertatzen dela. Askoz jende gehiagoren gana iristen da eta jende gehiagok sinesten du. Bai, prentsa irakurtzen ez duten askok WhatsAppai bai irakurtzen dute. Kongon egindako azkenengo hauteskundetan internet itxi eginda, pentsa. Bozketa egunetan hainbat notizia faltsu zeudelako eta eragina eduki dezaketelako. Eta Brasilen berdin. Jende askok berda ez du tele berri bat ikusten edo ez du egunkari irakurtzen, baina WhatsAppak bai sinesten ditu. Baina horrek esan nahi du jendea tontotzati hartzen dutela. Baina, non bukatzen da historiaz, zuk isten duzu internet, baina bero da zure interesetarako. Big dataren kontua dago, edo burbuila efektua iruditzen zaigu,
gizarte garden batean bizi garela, informazio guztierako sarbidea daukagula eta ez da egia. Gure sinesteak gure sinesten araberako informazio bakarrik iristen zaigu. Badaudelako robot batzuk hori lortzen dutenak. Oran, benetan zerbait lortzeko, zerbait eta enteratzea lortzeko, gauza asko irakurri behar dituzu, urrutikoak bestela zertaz enteratzen. Informazioari uko egiten zaio eta bakarrik eragina eduki nahi da iritziaren gainean eta Espainiako egunkariek utzi egin dute kazetaritza, politika egin nahi dute. Horretarako badaude erreminta teknologiko batzuk hori dena errazten dutenak. Orduan arazo hau globala da eta egoera politikoarekin, egoera komunikatiboarekin zer ikusia du. Beno, eskerrik asko, hemen norbaitek esaten digu denbora bukatu dela. Nire adizke batek bat zuen garbitzeko makina metafisiko bat, esaten zuena el tiempo se ha acabado, esaten zuena, gure denbora bukatu da. Bai txalo bat eskatuko dizuet, bientzat. Pues ya está.